Ongi etorriak Zurriola ikastolara. Haur-eskontza Bilasoroako eraikuntzan dago, hemen gauden eraikuntza honetan. Eta, Bilasoroan 2 urtetik 6 urte bitarteko haurrak ditugu. Bilasoroak 2014 urteko irailean ireki zituen bere ateak, eraikin hontako espazioak umeentzat pentsatuak daude. Gelak zabalak dira, argi natural askorekin eta umeak haien artean harremantzeko aukerak ematen dituzte. Bilasoroak eskaintzen duena da, adin bakoitzeko beharrak, jangela zerbitzua. Hemengo gurasoek lan egiten dutela eta hemen bertan sukaldatzen dute bazkaria. Zaintza zerbitzua, goizeko 7:00 9:00 arteia referentekin eta hasten direnean. Eta 2 urteko gelan siesta edo atseden garaia deitzen diogun ere zerbitzu hori eskaintzen dio, ez? Ikastolan orientazio departamendua dago haur-hezkuntzatik batxilergora bitarte. Orduan ikaslei behaketa eta jarraipen estua egiten diegu eta ikasleen hezkuntza ibilbidean bakoitzak behar duen egokitzapenak egiten ditugu. Guk dugun helburua da haurrentzat Zurriola ikastola gure ikastola beraien bigarren etxea izatea. Etxea azkenean haurrarentzat da segurtasuna. Eta haurra seguru sentitzen danean espazio batean, bertan dauden helduekin, bera den bezala agertuko da. Eta hori da gure helburua. Inguruan duena behatzea, arakatzea, esploratzea, eta azken finean jolasean murgiltzea, ez? Bere hizkuntz natural horretan. Hasieran, umeak jolas librean ibiltzen dira jolasean, horretarako norekin, zeinekin, zertara jolastu nahi duten aukera ematen diegu, eta ondoren, borobilean bilgunean, tutore erreferentearekin biltzen dira, eta bertan jarduera desberdinak egiten dituzte, gidatuagoak, olerkiak, abestiak, bloke logikoak, eta horrelako jardueratxoak egiten ditugu. Jolasten ikasten dute, divertitzen etortzen dira etxera eta ez dakiz abesti ikasi dudan eta konturatzen zea abesti horrek barruan zer dakan edo pozik ikasten dute. Irakasle eta hezitzaileen papera guzti honetan oso garrantzitsua da. Haurra ulertu behar da, haurraren mundua ulertu behar da. Heldua da haurraren garapen prozesu honen bidelaguna, ez? Eta hortan guk hausnarketa handiak egiten ditugu, ez? Taldean eta baita ere, bestelako formakuntza batzuetan. Ikastolako andereñoek, aholkulariak, koordinatzaileak danak egon zeate gure ondoan eta nire seme alabak zaintzen, informazio ematen, laguntzen, bileretan eta bileretik kanpo. Guretzat oso garrantzitsua da egunerokotasunean denborak eskaintzea familiekin harreman hori elikatzeko eta pixka bat dugun informazio horren trukea edo egiteko. Guretzako ikastola bezala, ardatz bezala dugu euskara eta euskal kultura. Euskara guretzako da komunikatzeko hizkuntza bat baino gehiago, ez? Guretzako da, bizimodu bat, mundua ulertzeko modu bat, eta guk hori guztia transmititu nahi dugu, ez? Zurriola ikastola ikaslez, gurasoz eta langilez osatutako irakaskuntza kooperatiba elkartea da. Gure ikastola hezkuntza komunitate euskalduna da eta Euskal Herriko ikastolen elkarteko partaide gara. Gure helburua pedagogia berritzaileak oinarri hartuta kalitatezko euskal hezkuntza eskaintzea da. Haur hezkuntzatik hasi eta batxilergora arte zuen seme-alabak bere ikasketa prozesuaren erdigunean jarriko ditugu. Beraz, hau da Zurriola ikastola. Ezagutu gaitzazu.